Egun hor, ekipo! Ipuntxo bat nahi? Benga ba, hasiko gara. Kukua, kukua. Ipuina, hasiko da. Begiak erne. Belarriak tente. Mingaina atera. Eta zuluan gorde. Txus, txus. Ni kontari zuek entzule. Pazen behin txito bat txiki-txikia, kokoriko izena zuena. Eta ikusi nola ibiltzen zen. Txipitxi, txipitxi, txipiti, txipititxi. Txipitxi, txipitxi, txipiti, txipititxi. Burruz, txipiti, txipititxi, burruz. Ze, kopiatu behar duzue? Kopiatu lasai, behin baino gehiagotan azalduko da. Eta kokorikoren ondoan askotan, ama, oloa, txopotxo, txopotxo, txopoto, txopotxo. Txopoto, txopotxo. Eta aita, aitarik ez dago, baldak izue zer den famili, monoparentala, guraso bakarrekoa, ba hau, hoietako bat zen. Eta gure kokorikori izugarri gustatzen zitzaion txokolatia. Baina, bakizue, edo zen gauza egin zezaken txokolatiaren gatik zuek ere alako xeak otezate, bai? Hene, bada. Ba, ez natu orduko, amatxo hori esaten zian. Amatxo, egin goia zu txokolatizko pastela. Eta amak zir, pastela egiten zion, bai ala ez. Ze uste duzue? Zuen amak eta aitak egiten dizuete? Ba ez dut uste. Ark esaten zion bere oloa hotxarekin. Ez kokoriko, ez dizut egingo, kalte ingo izuen beste txokolatek. Eta kokorikok ze egiten zuen isildu, ala berriz ere eskatu. Berriro eskatu, zuek berdin egiten duzue. Beti ez dizue ba funtzionatuko. Amak esaten zion. Ez dizut egingo, eta orduan kokorikok. Amatxo, oso guapa zaude, egingo didazu txokolatezko pastila, mexe. Ez guapa eta ez itxusi, ez olakorik nire, txintxiportatu eta ez lataik eman. Eta ez egiten zuen isildu, ala berriro eskatu. Berriro eskatu, baina beste modu batean. Amatxo, eta txintxoportatzen manaiz, astelen astiartia, astiazkena, osteguna larun bata, bueno, igandean ez, ezta, utxiko jasu gaizki portatzen, ingo jasu arduan txokolatizko pastela mes, tamak orduan zer, bai ala ez. Egingo dizut, baina txintxoportatu, eta nipakean utzi, geldirik egon, eta ez mugitu, ulertu duzu. Ulertu zu, mugitu zara. Eta ama anasi zen, pastela prestatzen. Eta dena prezuela, konturatu zen, egurra falta zitzaiola. Egurra zertarako, ba, sua pizteko. Eta orduan esan zion, kokoriko, zatozona, egurra falta zait, zoaz basora, eta egurra ekarri, baina kontuz. Bai ama, kontuz zerekin, antxe dabil, katu, madari katua. Katuma, madarikatua! Kontuz, ez inorekin hitz egin, eh? Korrika joan da, korrika torri! Ulertu zu! Kasuen goia zu! Tonto xamarra zara zu! Segi bako korriko, lemailen! Txipitxi, txipitxi, txipiti, txipititxi! Korrika ez! Txipitxi, txipitxi, txipiti, txipititxi! Burruz, txipiti, txipititxi! Ea bazuek, txipiti, txipititxi! Eta antxe basoan zebilela bapatean! Loreak, amak zesan du, hartu loreak ez hartu lorerik, bai ez, hartuko ditut baspere, bot, bi, iru, lau eta bost, zeu saiona, txipitxi, txipitxi, txipiti, txipititxi, txipitxi, perretxikoak, amak zesan du, hartu perretxikoak, ez hartu perretxikorik, bai ez, hartuko ditut baspere, bot, bi, iru, lau eta bost, eta azkenekoari, kosk, txipitxi, txipitxi, txipitxi. Txokolatea! Txokolatea basu erdian! Ez da izango, haiene, txokolatea! Izen suertea! Norbait eroriko zitzaion. Piskat bero dago. Usai arraroa du. Agian kadukatuta dago. Baina nire ama kadukatutako jogurrak ematen izkit eta ez ditzen bako milik ematen. Usai oso fuerte dauka, eh? Nik uste ez daukala, ez nire txokolate beltzea, seguro. Ipurdi usan, kaka! Txipitxi, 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 puak! Txipiti, txipiti, puak! Eta orduan alako batean, antxea zaldu zitzaion, nola zuen izena? Hoxe, katu, madari katu. Eta kokorikok zer egin zuen? Korrika alde egin, ala katuarekin hitz egin. Zuek alde ingo zenukete ez da, ba honek ez, katuarekin hitz egin egin zuen.
are gehiago agurtu ere egin zuen. Iepa! Kaixo, kokoriko dut izena. Nere amak esan du, hartu egurra, loreak eta, bueno, baspari hartu ditut denak, eta txokolatizko tarta ingo dizut. Eta esan dit, kotu zibili, katu, madari katuarekin. Oso gaiztua omen da, eta zure kontu zibili, izugarria omen da. Katua parrez hasi zen, kokoriko, zubai tonto lapiko. Ez dakizun hor naizen. Ez dakit, pista bat emango, miau. Ba, ideiarik ez, bai tonto lapiko ordea, ni naiz, eta susto bat eman zion, erne, susto emango izue zuei ere, ni naiz, esan dugu sustoarena, erne ibili, gauz esan, ase beldurra. Ni naiz katu, madari katua harrapatu zuen, hauan sartu zuen, baina kokoriko beldurraren beldurrez, han hasi zen, katu madari ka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 k
Berriz ere jaten saiatu, baina kakao saia badakizuen olakoa den, ezin da errez gainetik kendu, belarretatik pasa, uretatik ere, eta ezin usaia kendu, horretak eta makondo dakite, zuen kakao saia kentzia, ze gauza saia, eta santzion, kokoriko etzaitut jango, gauza bat egingo dugu, zoaz etxera, egizue txokolatezko tarta, erditik moztu, ondo bildu, erdi hori, eta neri ekarri basora. Espadia zu ekartzen, zure txera joan, eta janingo zaitut, kaka eta guzti, ulertu zu, segi bakorrika, ui, eta kokoriko horrengoen baikorrika, txipitxi, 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 amak ikusi sustu horpegi horrekin da, kokoriko, zer dugu horrengoen tan, ama, badakizon hori ikusi dudan, katu madari kaka, berriz ere kakaki es, baina kokoriko nola zauden, flojo, pardela jarri barko berriz, txikita bezala, oi, tantxe, dana kontatu, amak esan zion, bo, losoi, tarta ingo dugu, tardiara mango diozu, bale, antxe, amak, tarta egin zuen, denon artean ingo dugu, bai, eskua garbitu kakartean ibili garela, antxe, ba, hartuko dugu irina, esnea, azukrea, txokolatea, ze gehiago, legamia, jogurra, txokolate gehiago, ja, nahiko jarri digu, txorizoa, nor jarri du txorizoa hemen, makarroiak, baina norenako ote, hemen ez, bestela tarta pizzateako zaigu, dena nasi, labean sartu sua piztuta zuela egurra eta guzti, tantxeko koriko, labera pegatuta. Kokoriko, demorazko faltada, zei jolaztea, esan txion amak. Prest, ireki labea, erditi moztu, hause zure partea, hause katuarena hemen utziko dute, ez ikutu, ez da begiratu ere, Eta gure kokorikok bere zatia, arrapalada batean jantzuen, errere egin zentadena, katuaren zatia hundiagoa da. Abatxito, ui, busketa txiki bat hartzen bat diot ez da konturatuko. Eta pikota, katuaren zatia bukatu da. Ama etorri, tan begiratzen hasi, non dago katuaren zatia? Eta papera antxe egan, pim. Ez dakit, erantzun zion kokorikok tripa bete ina. Ta tripa hori? Ze tripa? Eta ipurdi hori? Ze ipurdi? Papeli txarrero galanta zema jaten duzun, orain zeingo dugu, beste tarta bat, ez daude morari katua etorri eta janingo zaitu, txotxolo! Katua etorriko da. Ta zer egin zuten, leioak eta ateekin. Hoxe, ideia ona, dana itxi zuten, baita tximinia ere. Oean sartuko koriko amaren ondoan, zuek beldur zareten guztietan bezala, ez da? Aita taman ondoan, beti, seguru gaude eta, antxe. Oean sartu, eta kokoriko kezin lorik hartu, katua torriko da, haien ez dator, lasai txotxolito, ez da etorriko, zizan da hori, amaren zurrunka, ai, ze susto, ez da etorriko, zizan da hori, ui, amatxoren buskerra, joi, ederra, ez da etorriko, eta hori zizan da, ui,
nere puzkerra, ui, eta lako batean, kan, kan, kan. Hori ez da puzkerra, hori ez da zurrunka, amakatu madarikako, ez itzegin, ez esan osorik beste lateako zaizukaka guatzen. Sukaldera joan ziren, eta antxe bazen lapiko edo lako kaxola hundia. Sartu ama, sartu kokoriko, estalkia jarri, eta hemen isilik egontzete, eh? Eta antxe, katuak indarra hundia omen, eta tea bota zuen, bobo. Kokoriko, kokoriko, etzara urrun ibiliko. Aurrera eta aurrera, komunian begiratu zuen, tan aurkitu? Ez ezta, logelan ere. Tan, arrastorik ez, txoko guztietan, ganbaran ere, auskalo ganbarari bote zuten, eta hortxe, sukaldera, iritsi zienean, antxe, lapikoa dardarka, dardarka, gure kokoriko ere dardarka ari zelako. Kokoriko, kokoriko, aurkitu zaitut, jango zaitut goxo, goxo, riko, riko, kendu estalkia, sartu atzaparra. Eta burua ikutu zionean, halako batean kokoriko txikiak egin zuen. Atxush! Eta domistikoaren indarrez, lapikua, puskatu, hautsi, eta katuari horpigen. Eman, miau, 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 jonau! Lehioa ireki katuak, eta pssst, aldegin. Aita, ui aita, ama eta kokoriko. Aita ere postuko zen, baina esan dugu ez daugatela. Antxe kokoriko eta ama pospozik ziren. Ai, katua joan da, katua joan da. Amatxo, egingo jasu beste tarta bat ospatzeko. Eta amak zer egin zion beste tarta? Bai, baina handik hilabetera. Eta nola zen, ikasi duzue, bai, errezeta bakizue, ea ba. Artu esnea, artu irina, zege jagoa azukrea, txokolatea. Arrautzak ere jarri bartzaizkio, baina lehen ez izkio jarri zegoelio batek. Arrautzak ateituena, etzaigu oso politxea iruditu. Baina, bota bartzaizkio bai, klak, klak. Eta antxe ez ere jago txorizo eta makarroiak berriro, bo. Kanpora, denan hasi, ondo prestatu, labea piztu, barruan sartu. Listo, tarta derre atea zaigu, denon artean jateko, zer ditzen. Ea ba, ondo, ebaki, ireki haua, eta jan, pikota. Ipuña, bukatu da. Ta gustatu bazaizu, badakizu, xalokatu.